Hor gero, zan da soldaduskatik etorri, eta horre zeben zartu, urte batzutan, hor ere, ja hemen ere hasi izan, mugimendu auzo taldeen mugimendua ere, eta herri mugimendua, ez? Nigo geratzen dut, ez da joera genuela, komiteak sortzeko, sanidadeko komitea, ez dakizat bat, no? Eta, ni adibidez, sanitateko komite batetan, eta alpinon eta batzarra egiten genituen, jente ezberdina, esebetik eta nik eta besten bate bai, eta emekako jente bape bai, eta izan nintzen ginen, herriko behar izan eta ez dakizat, berdin, urbanismoa, niko gartzen duen nire, orduan izan da, ambulategia hemen zegoen, bai hori da, eta, ambulantziarik ez zegoen, eta zer nolako izan behar zen, eta ez dakit izan da medikalizatua edo zaten da, orduan txen, eta hitzaldi batzu prestatu, norrekariko du, ez dakit zer olako goza batzuk itzen ziren. Bestalde batetik ere, esan dut auzo elkarteak eta ez da izan guk adibidez, hande itziarren, elkartearen esparrua zen, oin antxo estegiz dan hori, joan da itziarrozua eta San Francisco. Eta hor sortu gunen, gure gauzak egiteken ditu baita ere. Herriko jaixak, ez da gizar, romanismo gai hartan bazenak, eta gero, lehen aipatu dudan adibidez, kontzertua antolatu genuen.